Kaixo guztioi, hemen gaude berriz ere zuekin. Lehengo egun batien esaten izuen nola etxez-etxe hasi ginela sagardua banatzen. Oraingoan esplikatuko dizuet ze sagardo mota dauzkagun. Hemen daukagu gorena deitzen dioguna, euskal sagardoa eta ekologikoa, hau ere euskal sagardoa. Hau ez da kasualidadez jartzen, honek esan nahi du, kapsula jartzeak esan nahi du, proba batzuk egiten ditugula eta diputazioak Bilaboran daukan Fraisoro laborategian bitartez kontrol guztia ematen diguela eta orduan pasatzen da panel de kataz deitzen dioguna, hortikan pasatzen da eta hor puntuazio bat ematen digute. Eta 53 puntu atatzen baldin baditugu, jartzen diogu kapsula. Zergatik beltza? Gorenaken gaudelako. Horrek esan nahi du, kontrol guztia ematen dugula bodega guztiarena. Eta sagardoak o sagarrak erabiltzen ditugu bai hemengoak eta bai kanpokoak. Eta euskal sagardokoak, hemen daukazuen hori, gorria darama. Eta gero daukagu baita ekologikoa, berdea daukaguna, bi dira euskal sagardokoak. Orduan dauzkagu gorenak, euskal sagardoa normala eta euskal sagardoa ekologikoa.